Egoera berri baten aurrean egon gaitezkeen heinean, gaur mezu argi eta garbi bat eman nahiko nizueke. Udaletxean, egoera honen ondoren biziko dugun errealitate berri horri aurre egiteko egin beharreko esfortzuak egingo ditugu, dudari gabe. Baina hori ez da nahikoa izango, gutako bakoitzak gure konpromisoa hartzen ez baldin badugu, gure saltokietara jun, gure jatetxetara, gure tabernetara, eta hiriaren bizia gure ardura bezala hartzen ez baldin badugu. Konpromisoa da orain behar deguna. Konpromisoa Donostiarekiko eta Donostiarrekiko. Eta hori gure ekintzen bitartez egiten den gauza da. Gure portaerak aldatuz, gure ohiturak aldatuz, eta gure gertukoenak laguntzeko asmoz, kalera irten eta lagunduz.